Kaixo, ba nik orain presentatuko dizuet hitzaldi zikloaren barnean egiteko asmoa dudan tailerra. Eta nola tailer horretan zuengan biziarazi nahiko dudan edo sentiarazi nahiko dudan nola aurrak hasteko modu zehatz baten bitartez edo ez dugun gero helduaroan ezer ikasi beharko, ez dugu ikasi beharko elkarrekin ongi bizitzen modu parekide batean eta modu aske batean, baizik eta iruditzen zait hori berez dakarkigun zerbait dela eta aurrak zaindu eta aurrak hasteko modu zehatz baten bitartez hori berez etorriko den eta gero ez dugun zertan hori ikasi beharko. Berez dakarkigun zerbait da, gainerakoekin modu sano batean elkar bizitzeko gaitasuna berez dakarkigu eta berez egin behar duguna da helduok begiratu nola hori kaltetzen dugun eta hortik sortzen diren gerora zapalkuntza eta asimetria eta mendekotasun egoera guztiak. Hori bada modu bat ekiditekoa.